belaunaldi artekotasunaz ari garenean zertaz ari gara? Hitz egiten dugunean, uste dut orain testuinguru zahartzaro prozesu testuinguru hontan askotan hitz egiten da, ba nagusi eta, ez, gazten elkar arteko harremanak sustatzea, sendotzea eta zabaltzea. Baina ni pentsatzen dut bizitzan hori gauza, ez, natural bat ere da, ez? Belaunen arteko bizi elkarre bizitza. Zagit, Eva. Bai, nik ere hala uste dut, osea, nik uste dut bizitza olako xea da, ez? Adinterte desberdinetako pertsonak, ba, espazio konpartitzen ditugu, eta orduan, nire ustez da, belaunaldi desberdinen arteko pertsonak zerbait konpartitzen dutenean. Edo, gauzak aldatzen dituzte, edo bata bestearen gana ikasten dute, baina batez ere nik uste dut, nik indarra jarriko nuke harremanetan. Eta ez dala elkarrekin egotea bakarrik, koinziditzea tokietan da, intentzioa jartzea eta atentzioa jartzea harremanetan. Eta nire ustez, Anek aipatzen zuen testuinguru honetan, nik harremanetan pentsatzen detenean, beti pentsatzen dut harreman hoien atzean edo sustatu nahi diren edo balorean jarri nahi dien harreman hoietan ze baloreak sustatu edo ze baloretan oinarritzen da. Eta nire ustez horretan ba horizontaltasuna, hartu emana, jaso eta eman, irutzen zait ere horretan ere autonomia, baino aldi berean interdependentzia, osea, niretzat baloren historia harremanak eta lantzen ditugunean edo horretan intentzioa jartzen dugunean eta kasu honetan belaunaldi desberdinen arteko pertsonen arteko harreman hoietan balorena niretzat oso importantea. Ze harremanak alde batera joan daitezke edo bestera. Eta horregatik, bueno, niretzat importantea da hori. Ados. Ni horaz, azpimarratuko nuke zuk esan desun gauza bate ba, bueno, balore bat eta da, denon interdependentia garela, ez? Porque asko dago gizilotan gazteentako tokiak, nagusientzako tokiak, gurasoentzako tokiak, zement, eta ni uste etor, bai, eta hartzea denon bat abestearen beharra daukagula, eta beste bateokin bizitkidetza bea sustatu behar dugula, osea. Eta niretzat horretan erronka handia daukagu. Ze gaur egun familitan harreman hori oraindik modu natural batean ematen da, eta nik uste gainera oso aberatsa dela, baino gure hiri eta herrietan daukagu dena oso fragmentatuta, espazio adina. Bai. Gauza asko markatzen ditu beste elementu batzuk bezala, eh? Ordun, hirietan nik uste dut eta herrietan erronka handia daukagula, ze gaztelekuak, haurtxokoak, adineko zentruak, eskaintza hau ez dakiz da adin tarterako eta horrek ez du laguntzen. Eta badakigu, bueno, nik uste dut konstienteak izan behar dugula ere ez dela idealizatu behar. Ze interes edo bai, egoera desberdinak daudenean batzutak ere gatazka sortu daitezke. Baina horiek kudeatu egin behar dira. Bai. Eta bueno, bizitzaren beste parte bada, ez? Hoixe baietz. Nola lagundu dezakegu gazten eta helduen arteko harremanak elkarra aberasgarri izan daitezen? Bueno, hortan ari ginean, ez? Izan aipatu denean eba baloretan, baina bueno, pentsatzen dut lehenengo elkar ezagutu behar garela. Osea, bizi behar gara ba bata besteen onduan eta bata besteen ba elkar bizitzen, ez? Eta gero partekatzen, interesak, ez dakit partekatzen ez dakit pisten interesak edo bueno, helburuak, ez dakit, bueno, gauza aman komunak, ez, topatzen. Eta gero baita ezagutza zabaltzen nagusien gazten eta gazten nagusiengan. Hor ezagutza bakoitza dituen asko ni oraindik bueno, gaude lanean, ez da dinekoak izan. Eta hor oso ni egunero bizitzen dut hori gazteekin junior, ez, deitzen diotenak nire onduan jarri date bat. Ane, hau zuretako da, ego, nola niretako da? A ber, mesedez. Baina, bueno, izugarri gustatzen zait. Neri izugarri gustatzen zait lan testu inguruan
jende gazteagokin eta ni baino urte gehiago ditunarekin ere lan egitea beti ikasten da. Eta niretzat, claro, abia puntua segun zein da zure abia puntua, baino niretzat desberdinekin egotea beti aberasgarria da. Bai. Beti aberasten da. Ordu nere ustez, adintarte desberdinen arteko harreman hoiek beti aberasgarriak dira nere ustez, eta bai bultzatzeko nik uste tanek esan du, irutzen zait beharrak edo nahiak edo interes komunen inguruan artikulatu daitezkela, eta interes komun horiek asko izan daitezke. Gure hirietan, ni Donostian ikusten dut, bastakit, aldaketa klimatikoaren inguruan badaude gazteak, eta baita ere mugitzen ari eta antolatzen ari diren adineko personak, edo etxe bizitza gaietan, edo kulturan, edo euskeran, edo, bueno, lehengo gunean kororekin komentatzen nuen, ez, adibidez, feminismo mundu horretan zer nolako konplizidade eta aliantzak daude adin desberdinetako emakumen artean, nola gazteak rekonozitzen duten nun gauden, ordun hor nik uste dut interes, beharrak, desioen inguruan artikulatu daitezkela elkarrekin egoteko espazio eta momentuak, erderaz esaten da pixkat ekintza komunitarioan, espazios de relación recurrente. Eta nere ustez, espazio eta testu inguru horiek bideratzen direnean eta eguneroko bizitzan ematen direnean, la cosa fluye. Nere ustez. Eta beste gauza importante bat iruditzen zait. Askotan, belaunaldien artekotasunaz hitz egiten degunean, muturreko belaunaldietaz hitz egiten dugu. Eta nire ustez hor tartean dauden edo gauden edo belaunaldiak ere rola handia daukate muturreko hoiek gertuago sentitzeko. Osea, nik uste dut ez dela bakarri muturreko kontu bat. Hor beste klabe batzuk ere nik uste dut lagungarriak izan daitezkenak kontutan izan beharko genituzkela. Ados nago, gainera, elkarbizitza honetan ere muturretakoak askotan errezago izaten da, osea, umitxoak ez, aitona mona bezelako ez badute ez, baina ni uste erronka dago batez ere hor tarte hortan, ez? 30ko ez dakit izatea modu despektibo batean, ez dakit nonbait, nagusi zahar atxu honek, ez? Hor dago normalean egia. Egia, hor dago. Bai, nik uste hori ere landu beharreko zerbait da, eta da elkarren errekonozimentua. Ezin duzu bestearekin ezerregin, ez badezu rekonozitzen bestearen balioa, besteak egin dezakela ekarpena, bestearen gan ikasi dezakezula, eta hori, bueno, ba, landu beharreko zerbait badala, irutzen zaitu. Zahartzea ez daun hartzen hurbiltzen den arte. Ez al ginateke bizitza osoan zehar prestatzen aritu behar? Dudari gabe, zahartzaroa ez da zerbait isolatua, da bizitzaren parte bat. Eta orduan, ba ez dakit, bizi etapa bakoitzak bere zaugarria ditu, eta bizi inbiar da, baina baita ere askotan prestatzen dugu urrengoa, ez? Aurra gaude geranean, nerabe gaztea garenean pentsatzen dugu gure heldu bizitza nola egin nahi degun, ba helduak garenean ere pentsatzen beharko dugu zahartzen jungo gehala eta nolako bizitza nahi dugu. Orduan nere ustez ez da zerbait isolatua, harremana du beste bizitzaren beste etapekin, eta niretzat claro, gaur egun hain bizitza luzeekin ba eta trajektoriain luzeekin, ba, gure bizitza edo bizi proiektua ba, revisatzen joan behar dugu. Ze gaur egun zentzu ematen diona, bastakit berdintzait, 20 urte ditudanean nire bizitza zentzua dauka den nire bizi proiektua hontan dago, baina igual 40, igual ez, 40 urtekin aldatuko da, 60 urtekin igual aldatuko da, eta 80 urtekin aldatuko da. Orduan, nire ustez, hor badaukagu erronka potente bat, eta
bizi bete bat eramana izateko, ba, oitun behar geha hori, jun behar degula errebisatzen, eta ez da bakarrik ardura individual bat, gure gizarteak ere horretan lagundun beharko ligukela idutzen zaitu. Ni esan, borne, esan behar nuen, ez dakit, ez nagoela inado zahartzeaz dela onartzen iritzi arte, ni uste postasun bada zahartza iristea, ni pentsatzen dut menpekotasunari beldurra dagoela, o bueno, beldurra edo respeto dagoela, ez? Dakarrena batzutan zahartzea, ez? Ez hainbeste zahar, bueno, pertsona batzuk igual beti nahi dute gazteak izan, eta horregatik egiten dituzte aztokeri horiek, ez, operazioak eta bar, eta bar. Baina ni pentsatzen dut, postasun badala zahar izatea iristea. Gertatzen dena da igual, ez geha ohartzen gaztean garenian nola prestatu behar geha. Osea, nire esan, ba, bueno, ba, hitz egiten denean gaur egun, ez, nola esaten da, zahartzaro osasuntxua, ba, izateko, ba, bueno, ba, oiturak hartu behar dituzu lehendik, eta hori igual ohartzen zea beranduago, adibidez, bani erre indet, urte askotan, eta bueno, sin más, esatea, bueno, ni uste uste ez dela ohartzen, ni uste bakigu iritsiko garela, eta orduan, ba, bueno, erronka da jabetzea hortaz, eta erota hobeto bizitzeko naiz eta sarra izan, menpekotasun hori alde batean, bueno, albideratzeko neurri batean, ba, bueno, ba, behar ditugula batzutan igual, ez dugu nahi aldaketak sortaraztea guregan, baina, bueno, interesgarriak dira, ez dakit, ba, kirol gehiago egin, edo, bueno, iristea, zahartzaro garaietara, ba, bueno, alden hobenean, ez? Ni uste, onartzen dala, ez? Nik, gero eta gehiago onartzen dala, eta gainera, nik erabat ados nago zurekin, oza, puzgarria da, ez que bestela alternatiba zen lan. baino oraindik ere eta nik uste aldatzen ari dala, baino oraindik ere gaztara doa gailurra eta gero ja da, bueno, beraka. Eta nik uste zenbait gauzetan, ba segurazki kapazitate galtzen dira, baina beste zenbaitetan irabazi egiten dala. Orduan, nire ustez hor badago gizartean gaztetasunaren ez dakit ideologizio bai, idealizatu indala irutzen zait, eta hor badago zer lan egin horren inguruan ere ustez, oraindik. Asko aurreratu da, Zerren ja ereduna pertsona edo emakume gizonezko nagusien ereduak ere bagero eta gehiago. Baina, bueno, hasi berria da, hori esan behar da ere bai. Bai. Da hori, tamaina gero eta handiagoa, claro. Es, eragikia handiagoa, ez? Hor ere badago beste kontu bat, ez dala berdin sartzea emakumea izan da edo gizonezko izan da, Bai. Hor nik uste dut emakumezkoak badaukagula beste motxila bat, eta kendu beharrekoa. Ez da berdina. Ez da onartzen berdin. Gizarteak ez du onartzen berdin, eta batzutan guk ere, horretan, rueda horretan sartzen geha, eta horretan ere arreta jarri behar dela irutzen zait. Baina, bueno, ados gaude ez, bizitza osoan zehar par prestatuen behar garela. Bai, eta bizitzaren parte bada, eta pozgarria da iristea. Eta ikusten dituzunean, ba hori, 80, gaur egun ikusten dian bezala, 80, 85, 90 urte dituzten personak eta bizitzeko gogoa duten personak, ba hori altxor bada. Beraientzat eta bere inguruan dauden persona guztientzat ere, eta gizartearentzat orokorrean. Guztiz ados.